gau, San Fermin egun handia dugu, entzieroak hasten dira eta. Aizu, Sonia, zer, korrika egingo dugu edo? Inola ez. Eta besteak? Nien naiz gai, txakur baten aurrean korrika egiteko, agian virtualak badira bai, museokoak bai. Eta zuri, zer ematen dizu beldur gehien? Zuzenek ala jendetzak? Ez penatzat, horre da eskina eta txarto. Eta zer da beldurgarriagoa? 600 kiloko zezen bat, ala bota dugun parranda. Zezen bat, tintzo ibilikara. Bueno, agian nire ez nahi joango korrika egitera. Ze bestela nola egingo dute gure atzerritarrek Euskal Gaiak ezagutzeko, Ei! Begira! Hor dago, Xavier, gozen gora! Uste dut nire bizitzaren zurro honena. Nire estatu batuetarra naiz, eta erraldoiak ez dut inoiz ikusten, eta hau oso garantzitsua da. Hemengo ohitura bat da, aspaldikoa, 12. mendean baziren hemen erraldoiak, eta klaro, 12. mendean estatu batuetarrak ez ziren. Erraza ematen du, baina, altxatu dudanean hor alde batea da bestera, baina zaila da, oso komplikatu da, beraz. Egiten dituzten bira pila guzti horiek egitea. Bira Txaferrin! Que hoy te reza, que hoy te canta. Yes, we can! Orain, jende guztiak kendu dute hemendikan lurra garbitu eta sekatu egingo dute zezenak ez iriste egiteko eta personak ez erortzeko, beraz. Guain ikusiko dugu, bai? Urdurita dena nago. Da, jendea egon daiteke mozkortu da. Ezin daiteke egon, baina egoten dira. Egoten dira, bai, ikusiko dute baztaretan. Eta rozuok lehen galdetzen ziren, ez zezenak igotzen ziren. Galdetu diot, ea ondo itxi duen atea. Atea oso ondo itxita dago atea, bai, oso ondo itxita. Mateo, ikusi duzu horrean? Ligatziko politak neskak, ez? Zer modu duzu? Eta zuek beti gauza bera. Abakoaria! Zenbat diruren truke egingo zenukete orduan entzeroa? Nik ez nuke egin. 100.000 euroren zatere? Oh, guatzen bera, zeinak ematen ditu 1.000 euro. Ni 1.000 euroren zate egiten dut. Eta biluzik ere bai. Diruaren truke nik ez, baina euskal peto baten truke bai. Euskal peto baten truke? Bai. Eta euskaldun baten bila, da? Baina. Nei badaitut kuadrillan, Beste euskaldun pila. Eta holakoa, puertotxoa. Zagatik debekatu behar da entzeroa. Korrida, animaliekin... Baina ezberdina da entzierroa eta korrida, Ja, bai badakit, Entzierroak animalik ez dute minik hartzen eta... Baina urduritasuna bai. Bueno, urduritasuna, eta zer... Eta da... Hori hona da? Baina... Hona da bizian Baina da urduritasuna. sufrimentu psikologikoa. Ikusten dugu, Sonia entzierroan kontrako amorratua da. Eta oraindik ez dira zezenak atera eta jendea da hasi da ikatute korri egiten. Hori da? Bai, oraindik ez dira atera zezenak. Praktika. Baina jendea ja, ez da, nervioengatik eta ja korrik hasi dira. Ulergarria, Begira, ikusten duzu, ia dena mutila direla, baina tartean neskak ere badaude. Normala,
mutilak normalean ergelakoak dira. Baina neskak ere hor badaude, eh? Bai, Begira, bai, begira hor, begira hor. Badago denetatik Baina gutxiago, begira, hotz-hotzean, minik ez hartzeko, Claro. jende profesional asko etortzen da, kirolari onak direnak, eta orduan, berotu behar dute korri egiteko. Bai, ze batzuk ez dute parranda egiten, gauean oso goiz joaten dira gauera, eta oso ondo prestatzen dira hori egiteko. Egia da, urte barru prestatzen direla honetako. Bueno, baina urtean zehar, kirolaria dira, afizioa daukate eta beraz beste herrietara ere joaten dira, baina estelarra edo importantena Sanferminetako izaten da, bai. Hau da bukaera? Bai, hor aurrean dago Zezen plaza, hor aurrean ezkerreta dago Zezen plaza, eta hau da bukaera, bai. Hemen ja ikusiko dugu jendetza elkartuta eta... Eta jendea nekatuta, etxa? Bai, eta zetene mantxoago, baina bai, ikusiko dugu. Zenbat zezen pasatu behar die, hemendik? Ba, ez dakit izaten diran 5 edo 6 zezen uste dut direla, eta gero izaten dira behiak, mansoak, pixka bat bilatzeko zezen hoiei. Adarra gabe. Ez, adar handiekin, adarrak handiagoak eta den agian. Bai, kriston adarrekin. Delway high! Egoten australiarrak. Bai. Ematen dute, eta gainera zurtzen. Taldekoak. Kanguru itxura daukate. Eta Rocío, zuri, ze gustatzen zaizkizuko jago, euskaldunak ala hola surfero hietakoak? Euskaldunak. Rosok beste gunean esaten ziren, berdin zaiola tipoaren itxura, bakarrik euskaraz jakin behar duela. Bai? Naiz eta txinatarra izan, euskaraz hitz egiten bagu, niretzat, nahikoa. Begira, jendea hasi da, Jamen giroa notatzen da, jendea berotzen dago. Begira, ikusten ditugu hor behian, jendea elkarren artean besarkatzen eta bar. Begira, suertea emanez. Urduritasuna igotzen da ere, bai, Begira, lehenengo koetea, orantxe atera dira. Atera da, begira, jendea hasi da korrika mugitzen. Ikusten da jendearen urduritasuna eta sentitu egiten da, bai, hoxe. Hemen da dut, begira, nola notatzen den, jende profesionala saltoka aguantatzen dula. Itxoiten, azken momentua. Jende profesional eta honak itxoin egiten dute, begira hor saltoka. Zampatu du, zampatu. Horrek esan nahi dut, Zezen plazara iritsi hilera eta ondo atera dela. Gauza honak beti motzak, ni bezala, motzak. Bueno, eta zen dira gure atzegitaren sentsazioak, ze bizu bizuteo. Polita orduan? Polita baina oso motza. Motza egiten da, azkarra. Gustatuko zitzaidan gehiek ustea. Eta zure Sonia galdetuko dizut, zer iruditu zaizu? Zer esango du gure Soniak? Niretzat ez da bat ere polita. Zakarra itxusia? Itxusia, bai. Eta nik ez dut ulertzen ohitura hori. Ez dut benetan, ez dut ulertzen. Zergatik, ergel batzuk
mozkor batzuk. Baina denak ez dira mozkorra, badaude baina atletak kirolariak ere kirolari onak. Besteak dira ergelak. Zirro hau, telebistan emititzen dutela, eta telebistan dena ikusteko posibilitatea dago, baina nik lehenengo urtea daukate bai gertutik ikusten dudala, eta benetan, kriston intensidadeko gauza iruditu zait. Ni bizi naiz hemendik 13.000 kilometrotan. Eta han ere botatzen dira San Fermin egunak. Bai? Bai, telebistatik. Karo. Kolonian ere bai, baina niretzat beti ergelkeria zen eta izango da. Hau ezin da egin, mesedez. Hurrengo urterako, egin behar dute plan bat, Soniari jarriko dizkidu adartxo batzuk eta gu beraren aurrean korri egingo dugu, Sonia? Hori deia hona da? Horrela zetena salbatzeko dira. Nik ez dut hori egingo inoiz eta benetan uste dut debekatu behar dutela. Bueno, orain ikusten dugu hemen, ikusten dugu hemen ja lasaitasuna etorri dela, eta jendea guain doa gozari on bat hartzera. Hori da. Gozalduko dugu deno, gu ere joango gara txurroren bat hartzea edo. Bai, biztatu, A ber, pasiko jauna, nora guaz? Goazen gozari on bat hartzera. Ados zarete? Bai! Ondo da! Hau dena itxaron behar dugu? Zer egingo dugu edo? Gose duzute benetan? Bale pizkat! A ber, eta txurro batzuk jateko hau dena itxaron behar da? Zer iten zaizu hori? A ver, pazientzia pizka bat, baduzu zer egiteko gaur dozon. Gure Sonia gaur pazientziakin esnatu da. Eta, Xavier. Zer moduan nago. Xavier, badakizu ere bai, zer esan nahi du hainbeste jende itxoiten horrela. Esan nahi du oso gozoak izango direla gure txurroak. Bai, jakina, la Mañueta tokian gaude eta hemen prestigio handiako txurroak gaude eta orduan jendea dauka ohitura bagoizero etorri eta txurro pila jateko. Eta gainera, bakarrik irekitzen dute San Ferminetan. Zer daukate barrutik ze Argentinan dute letek hartzen zaie. Hemen? Nik uste dut ezberdinak izango direla, tipo ezberdina, baina izango dira txurro normalak txokolatekin, baina fama handia dute, ez dakit. Ez ditut sekula ja, beraz, guain probatuko ditugu. Kolak uste badigu. Bueno, kuadra emango gira, bestela asko. Guazen horrela atzera, bestela, hemen goizko zeidu. Urtero etortzen zira hemengo txurroak jatera? Bai. Dela lau urtetik gau. Eta nolakoak daude orduan? Osoak. Etortzen gara San Ferminetara eta gero lehenengo gozaltzera ona. Eta nolakoak daude orduan hemengo txurroak? Lagarriak. Oso bai, oso onak. Urtero etortzen zara txurreria honetara? Urtero ez baina, noiz behinka bai. Nolakoak dira hemengo txurroak? Zoragarriak, ezin jobeak. Kanpoan ginen eta sekulako kola ikusi dugu. Orduan, zer da zuen txurreriaren berezitasuna? Bagian ohitura, Mikel? Bai, bakarrik San Ferminetan irekitzen dugu. Eta aurten 140 urte ireki genula eta beti da nik eske jendea tortzen da eta ez dakit, jendeak oso gustoko ditu txurrak eta nire berraitonak uste dut irekizuela, ja galtzen gara pixka bat, beste jende, bai, eta sabak, gurasoak eta guztiak hemen, bai. Ni harrituta nago honekin, beraz zuek ikusten suposatzen dut gehiago, ez da? Nire asko gustatzen zait, asko. Batez ere mutileak esan duenean, 140 urte amazkin, Hasi naiz konfiantzan euskararekin, 140 da 140 años. Bai. Txurroak erosiko ditu nire kuadriaren zatze. Benetan behar dugu jan, eguna luzea izango da. No, Jane! Hasiko jauna! Atera! Bero gainera. Bueno, mutilak, guazen bueltatxote batea. Jendetza dago hemen, Kriston kola dago oraindik. Baina gauza bat esan beharra dago. Merezi izan du itxaron dugun denbora guztia. Primerakoa. Uste dut nire bizitzaren txurro honena.
Egin bat nator. Evoluzioa jarraituko du Iruñean eta toki guztietan, baina honek jarraitzen den bitartean exitoa edukiko du seguru. Niretzat begia da, ze badago azukra eta gatza ere bai ematen dute. Eta hori ez nuen ezagutzen nik bakarrik azukrarekin jaten. Aldeko! Bueno, gelditu, Xabierrek dena jango du. Horrelako Horrelako mutilatek dena jango du. Niri grazia handia egin dit. Eta gainera, egurrezko kearen usaina daukate, eta, Alaro egintzet dena zirkulo batean, eta jendearen aurrera ateratzen dutela, eta gero bertan mozten dutela jendearen aurrean, hori oso politia iruditu zait. Labanakin. Bai, eta pentsatzea ere bai, duela 150 urte, gauza bera egiten zuten txugot prestatzeko. Eta hori ikaragarria da. Bueno, eta ikusi dugu, Eta ez aldatu. lanean zeudenak gazteak hasi direla ja eredu hartzen eta negozioakin aurrera joaten. Joder, ze goxo gauden. Eta eman diguten edaritxo hori, likore hori. Usaindu. Aize honak! Bueno, da? Orain nola guaz? Ba begira, San Ferminetan jende asko etortzen da kanpotik. Baina nik beste San Fermin bat erakutsi nahi nizuen. Iruñaren San Fermina, Eta horrela ikusiko dugu, bertakoek nola egiten dute parranda. Egunez eta goizean. Bai. Primeran, Egiten dute parranda, beti, zortzi egun, Hogeita lau ordutan. Parranda. Guazen denok. Hau oso arraroa da nintzen, ni estatu batuetarra naiz, eta erraldoiak ez dut inoiz ikusten, eta hau oso garantzitsua da nintzen. Bai, bueno, hemengo itura bat da, aspaldikoa, 12. mendean baziren hemen erraldoiak, eta klaro, 12. mendean, estatu batuarrak ez ziren existitzen. Orduan, bakoitzak egiten du bere giroa, aukera dauka izatekotan, batzuk ezin dute bere festarik egin, baina, bueno, gehienak nahi duten bezala bizi dezakete San Ferminek. Ikurriña, murrizketarik ez, bandera errepublikana, bandera nafarra, eta erreala. Eta gainera, handagon mutil erdibiluzik. Primeran, benetan. Nik kriston gogoa dauka probatzeko horrelako erraldoi bat. Alko nuke altxaturik horrelako erraldoi bat? Eskatuko da, guai. Erraza ematen du, baina, altxatu dudanean hor alde batea eta bestera, baina zaila da, oso komplikatu da, berat. Egiten dituzten bira pila guzti horiek egitea, berez egitan praktika handia hartu behar da, egitan komplikatua dela, eta goiz osoa mantentzea hori gaina duzula, gogorra. Betxu, erabiltzen duten arropa da zoragarria, dotorea. Hori da harria. Azkenean lortu dut honena etortzea. Jende pila zegoen eta ez zidaten uzten etortzen honen aurrera, bere hor atzean txokoan egon nahi zena ikusten eta unkigarria, ezta? Bai, oso, emakume batek izan dio, vos sos muy alto, muy grandote, por favor. Eta berak etzekien nola txikitu. Oso politxe. Urte asko ziren ez ginela etortzen, eta umentzat eta oso politxe. Bai, zuri gustatzen zaizore bai? Bai. Baita ere? Eta zuri? Asko. Eta zein izan da politxena zure ustez? San Fermin... Momenturik unkigarriena? Ez dakit niretzako ere bai San Fermin pasatu denen. Hemen zehar izarete prestatzen? Gara prestatzen urtero bezala amarretako egiteko. Hasi behar dugu azkar, eta jende guztiak egin nahi du eta aprobetsatu behar dugu. Egunero egiten duzu eta urtero? Kultura de egitea zazpian. Uztailaren zazpian prozesioa pasa, segizioa pasa, eta antolatzea. Ze sentitzen da prozesioa pasatzerakoan?
Pues ez dakit zer esan, baino oso... Bueno, pues ni emozionatzen naiz, pixkoat. Kuadriakin etorri gea, eguna pixka politxa pasatea eta lehenengo bidar etortzen da zena. Get we high! Orain uste dut itxaron behar dugula Jotaren bat abesta, beraz isiltasuna behar dugu eta orain ez dugu hitz egingo Jota amaitu arte. Niko Jota egingo dut ere, Baina da Jota serioa, ez da dantzatekoa. Probatu behar dugu Rozio nire gainean jartzen, ea lortzen dugun. Bueno, lortu indeu. Badatorrela San Fermin. Hemengo jendentzat. Ikusten da, jendeen arpegia begirago naiz, eta benetan, unkigarria behar du izan beraientzako, jendea pozaren pozez dabil. Ia kantatu dute abestia eta momentu oso hunkigarria izan da. Jendea osoa egonda isil-isilik eta ni zuk ez dakit, baina ni tripetan hartu nau eta oso ongi kantatzen zen gainera eta... Gauza bera sentitzen dut. Oso polita, benetan. Nien nuen hori espero. Ni atzerritarra naiz eta ez dakit oso ondo zer gertatu da hemen. Prozesioa pasatzen dela kalenetatik eta justo puntu honetan abesten zaio San Fermini Jota bat. Eta orduan adibez ni urtero etortzen naiz oso gustoko ditut Jotak, oso nafarrak dira eta horregatik etortzen naiz eta jende asko hurbiltzen da Jota delako zerbait oso hemengoa, ez? Bai? Zekin nahi duzu zer ikasi dudan? Bai. Ni oso gaizki abesten dut, eta ez tarria gaizki dauka, baina abesti bat, bai. Es la Jota de tu Navarra, que hoy te besa, que hoy te canta. Begiro gaude Gazteluko plazan. Atzori konparatuz jendea nahiko lasaiagoa da, Aizu Sonia, zuzer nahiago duzu, jende lasaia edo jende txoratuta? Biak, baina bakoitza bere momentuan. Eta oraingoan zer nahiago zenuke? Orain? Bai. Orain nahiago dut lasaia, beste Pamplona, beste Iruña bat ikusten ari gara eta ondo. Arrazoi guztia ematen diotzonari, hori da, gaur Pamplona edo Iruña lasaiago bat bizitzen dugu. Bueno, sartu gara Larritera. Orain pelota partidu profesional bat ikusiko dugu. Zuek ikusi dute partidu profesionalik noizbait eskupilotakoa? Bai, beti telebistatik, baina zuzen ezkerrik. Tantoren bat egon da, beraz, ikusiko dugu nola doa zen onera etorriko gara. Eta orain dikoazte, Bengoetxea 11 eta Iruko 7. Hori da, badoa sake egitea, Bengoetxea baza animatzea pixka bat, apaina! Opa! Zuk ambiente handian ez eta, baten ba!
Sonia zer da hori batuka da bat, ez? Bai, goazen! Bai, hori zer bertan? Hemen ikusten dugu ja gaztedia eta ambiente askoze gehiago. Hemen ikusi da aldatu dela, Beroa egiten duen hemen, Patxi pelota eta etorri izatea soltero despedida batera, ez da? Bai. Eta zer moduz duaguna? Hau bai dela giroa kuadrilla honetan. Hemen hobeto gaude behia baino, Bai. Gainera, Argentinan ospetsuena eta onena beti izaten da tribuna. Gaineko aldean. Bai, tribuna gabe ezin da irabazi ezer. Saiatuko gara oinatzekin hitz egiten, ez da? Ados, bai. Ea zortea daukagu, guazen bera. Guazen! Ikusi nahi dut nola jartzen dioten txapela munduan. Atxaldeon, zorionak, eskerrik asko hemen gure saioan parte hartzeagatiken. Lehenengo gauza, zein eskeigi jotzen txapela hau? Bueno, nire jende guztiri, zatik, disgustuak eskotan ematen diro. Bade, batzutan pozake bai, eta, bueno, espatzen bat dugu. Parrandara, ozer? Bai. Ongi pasa, bai. Gerak parrandara, bai. Bueno, Inat, eskerrik asko, utziko ditut dutxagun bat hartzen eta zorionak, Hau daukagu, Leitzako txapeldun handia. Izinezen lekua, bertan harrapatuta, sentitu barnean, jakin behar duk zer da, izetzaren artean. Egunak pilota partidura ikustera joan dira, eta gu Marianutoak erango ditugu. Ondo? Oso ondo, goazen. Bagoazen. Bueno, oso ona. Bueno, oso. Eta zu nungoa zara? Ni barkoa. Neri azte oso egotia gustatuko litzaidake, baina ezin da, eta bakarrik zapatuan da domekan etortzen naiz. Kaixo, hau da bere zuen peñaren pañueloa? Bai. Eskudoarekin? Peña la única, la mejor que hay en Euskal Herria. Oso ondo. Neskiri oparitutu. Siberun badiren, Bizkaian nagara. Un poquito embriagado estoy, Gordo, Ez dakitu ez galdu zuen, pelota partidu bikaina ikusi dugu. Baina Leitzako irabazi dutela, esan digun zure nahiak. Nire naia? Egontza berarekin. Bueno, da zelan ibilizate zuek? Goizetan jendearekin, ibiltzen ere bai. Beti bezala. Basotxo bateratzen. Marianito edaten egon zarete? Eta begira gure Sonia. Zer da, oparitu diote. Norko oparitu ditu? Peñakoek. Menago primeran pasatu dugu, gaina Oinat bengoetxak irabazi du, beraz oso pozik, ez da? Babikain! Guain, celebratzera? Munduko gairik ospetsuenak San Ferminak dira, baina merezita aldute fama hori.
Noski, 1000 kilometrotan ikusten den festa da, horregatik. Eta zuk, Mateo, ondo pasa duzu pilota partidan? Bai, bikain horre zuzenean ikustea oso polita zen. Orduan, zenbat txarpa emango dizkiegu San Fermineko jaiei. Sonia? Niretzat entierroa etzen oso onda, baina txupinazo berriz bai. Eta gaurko jotak oso politak izan ziren. Orokorrean asko gustatu zitzaiden, baina entierroagatik 7 bat. Soniarentzat 7. Eta orain, Mateo, zuretzat zenbat? Nik bederatzi izango dut. 10 ez, eske atzerritar gehiagi dago Moskorza. Orduan bederatzi izango dut. Eta gure Erozio? Bueno, bederatzi zeren iruditu zait festa oso tradizionala, beste alde batetik mundiala, oso divertigarria, eta, bueno, nire aitona naparra denez, horregatik bederatzi sarpa. Bederatzi hemen. Eta niretzat, pasatu dudan guztiarekin, emango nuke, Erozio bezala, bederatzi! Bueno, beraz, ongi irakutsi dizuet Iruña, eta gustatu zaizuen nire bidaia. Bai. Eskerrik asko! Oso ondo, dena pozik orduan. Bai! Bueno, lagunok, 28 ordu daramatzagu gelditu ere egin gabe. Zer, lo pixkat egingo dugu, ez? Nik dutxa bat hartuko nuke, mesedez. Dutxa? Ze dutxa? Ez. Lo kuluska bat bota eta segidan berriro parrandarago az, Orain daude San Ferminetako une hoberenak, Eta zuek lagunok adibidez, biar ere hemen izango baigara. Biar arte! Agur! Arrozek ez patazi nahi banaute, isituko gaituztelakoan, zutitut euskera